Esprit taldearen menpeko 3 sozietateak deustatuak izan dira. Honek langileen murrizketarik ez dakar, hauek perkokatuak izango baitira. Lanposturik ez dira galtzen eta gastuen aurrezpenari eta errekurtsoen arrazionalizazioari eragiten die. Berrantolamendu honen helburu nagusiak honako hauek dira. Gobernagarritasuna hobetzea, autofinantzaketarantz aurrera egitea eta azpiegituretara balio erantzi gehiago ekartzea. Egokitzapen horrek ez du pertsonal murrizketak ekarriko, izan ere, zerbitzu korporatiboak zentralizatu egingo dira eta horri esker, egungo bikoiztasun eta gainjartzeak saihestuko dira. Langileak birkokatu egingo dira, azpikontratazioa ordezkatuz, zerbitzu korporatiboak egingo baitituzte. Neurri honi eta honelako beste neurriei esker, Esprit taldeak datorren urterako 120% aurrezpena lortuko du.